Ipuinak? Aberesten azken. Ipuinak? Bai, ipuinak. Beti izan da generoa gustoko izan dudana eta beti horrien ertzetxoan beti idatzi ditut, edo hasi edo landu parteak edo dena delakoa, eta orduan ez dakit, badirudi genero aldaketa bat egiten duzunean, aldaketa handi bat egin duzula, baina niretzat ez da ala, beti teklatuan pixkat letren orden aldatzen da, baina gutxi gora bera teklatuan lan guztia dira antzekoak, artritisa izaten dute azken ondorioa. Liburuak kaleratzea badakizu zer den, eta liburu oso ezberdinak, euren artean eta genero ezberdinetakoek. Eta esan dugu, apurtxuet, orain ipuinekin, estreinuko liburua ipuinei dagokienez. 16 narrazio, zemuz? Ongi? Zemuzko ariketa izan da. Liburua, oso landutako liburua da. Bai, liburua ez dakit landua den, bada landua, baina nire helburua inoiz ez da liburua egitea. Nire helburua da, ipuin bakoitzak bizi kopuru minimo bat izan dezala, hori izaten da nire lana. Nire lana da, teklatuan hasten dena eta teklatuan bukatzen dena. Eta gero, hor multzotxo bat daukadanean bukatzen dut modu batera edo bestera argitaratzen eta bukatzen du liburu forma hartzen. Baina niretzako, ja liburu forma duenean, benetan gehiagi esatea da, baina pixkat interesa galtzen du niretzako. Ja, liburu forma duenean, nire liburuak baino nahiago ditut besteenak. Baina liburua idazti, liburu forma hartu aurretik ipuin oraindik moldagarriak direnean, nire ipuinekin hobekien pasatzen dut. Ez dakit, gero ja, hori, imprentak zapaltzen du tinta paperean, eta ja, inevitableki, ja, beste gauza bat bihurtzen da, ez? Ja, testu horiek moldagarri izateari uzten diote, eta beraz, niretzako ere ez dira interesgarri, ja. Euskal kazetaritzan ezinbesteko izen bat zurea. Zuri esker lan asko izen donik, Bai, zure aurreko lana. Zuri esker lan gutxiago egiten dut. Lan gutxiago egiten dut, lan asko egiten dut zure testuekin. Hori be bai. Bazara eta kultura eta badakizu zer dan guztia be bai. Apurtxuet, zeu, lehenengo hilara horretan, jartzea liburu batekin, nola eramaten da? Ez zait askorik inporta, ez da gauza bat bilatzen dudana, baina etortzen denean badakit eskertzen edo, ez? Ateratzen dugu, nik berrian egiten dut lan, ateratzen baditugu astean 2 libururen aipamenak, horrek esan nahi du, beste 6 aipamenik gabe gelditzen direla. Horrek esan nahi du, liburu gehienek gure medioan eta besteen medioetan oso bide desertiko, bakarti eta ikusezina egiten dutela, orduan. Ez da bilatzen dudan zerbait, baina badakit norbaitek zure atea jotzen duenean eta esaten dizuenean nahizu, irakurri dut, edo nahi dut egin elkarrizketa bat, edo dena delakoa, badela modu bat. Liburuak bide oparoagoa egin dezan eta irakurleen gana iritsi dadin, eta hori bai inporta zait. Ez egin beste ni agertzen naiz, ez daukat beste aurpegirik eta daukadanak agertzen naiz, baina liburu agertzea bai gustatzen zait eta inporta zait noski. Irakurle moduan gero ze gustora jasotzen ditugun. Honelako, esan dugu, letrekin hitzak sortu, hitzekin istorioak sortu, eta gero ez dakigu, eta sema sentimentu eta sema dantza dagoen hemen, eta sema jolas, artefaktu deitzen diogu guk, artifizioa egiten saiatu zara, errealitatea, literatura, apurtxuet sinesgarritasuna, bada kontuan izan beharreko zeo zer? Niretzako liburua esplikatzeko giltza izan zen artifizio hitza. Ez nekin liburu esplikatzen, idatzi nun, osatu nun, ordenatu nun, zuzendu nun, denetatik egiten liburuari, baina ez nekin esplikatzen, ez nekin zer zen esaten. Eta aurkezpenaren aurreko egunean, Leire Lopezek editoreak aipatu zian artifizio hitza, eta izan zen niretzako giltza bat, ostras, hori da, ez? Interesatzen zait literatura artifizio modura, hau da, sorkuntza bat da produktu bat, ez dena erreala, ez da gona errealitatean, ez? Baina, balio duena errealitatea kontatzeko, eta, nire ideala edo litzateke artifizioa izatea errealitatearen gainera erortzen den oial bat bezala nabarmenduko duena errealitateak berez dituen formak, ez? Eta ez da errealitatea, baina bere
gainean erortzen da. Eta balizazioan esplikatzeko zein zen nik egin nahi nuena edo. Alere kontuz trampekin, kontuz trampekin liburuan, titulutik hasite monogamoa, kasala, kontuz hemen lan egin beharko dugu irakurleok. Irakurle nahi zenean, gustatzen zait, idazleak eskatzen didanean, espabila. Eta orduan idazle bezala ere, kontatzen dut irakurleak espabilatuta egongo direla. Nor gonbidatu duzu? Elkarrizketara? Eskala bakarrik egongo? Gotxon Hermosilla etorriko da, lankidea, laguna, eta orain azken aldean ez dit askorik laguntzen, baina sasoi baten euskal literaturako diler nagusietako bat bera izan zen. Dauka irakurrita dena. Baina dena esaten dudanean da A-Z, osea, alfabetikoki dauka dena irakurrita, eta dena gogoratzen du, eta ni desastre bat naiz. Orduan, da, pertsona bat ondoan edukitzea asko komeni dena, ze laguntzen dit asko. Aizu Gotzon, goratzen zara ipuin bat, bai, ez dakize liburutan, ez dakize horritan, ostia, eskerrik asko. Eta, bai, horregatik, eta laguna dudalako eta interesa mankomuna ditu, bai. Presaka zebilen eta ezen aldaketa zohartu. Harik eta autoaren eserlekuan jarri eta pedalak ohi baino urrunago zeuzkala sentitu zuen arte. Ez urrunegi ere, baina bai aldeaz konturatzeko beste. Inigo 16 narrazio bildu dituzu liburuan, eta portxuet nola esan, zer gordetzen duten, iruditzen zaidalako sekulako idazketariketa bat izan dela, liburua? Bai, 16 direla, bakarrik jakin dut gerora. Hau da, aurkibide bat existitu denean, kontatu dituztelako, eta nik ez ditut kontatu, esan egin zidaten 16 narrazio dira, eta nea, datu hori errepikatzen ikasiko dut. Eta honekin esan nahi dudana da, ez dudala idatzi 16 narrazio, baizik eta aritu naizela idazten, eta idazketa prozesu horren detritusa, ondakina, ondorioa izan dela liburua. Hau da, metatzen joan dira gauzak, eta hori gero liburu bihurtu da. Baina niri gehien interesatzen zaidana ez da gero liburu bihurtu da, baizik eta aritze hori, transformatze hori, ipuinak hiltzen zaizkidanean, pixkat interesa galtzen duten niretzako. Gai oso ezberdinak, pertsonai oso ezberdinak, askotan esaten dugun, ez da, erabatzuetan, liburu batzuetan eta ipuin liburuetan zale gara nok. Ikusten dugu horrelako ari bat, edo kontakizun bat, edo horrelako ideia bat, esango nuke, harridura horretan edo irakurleak egin behar duen lan horretan edo egongo litzatekela aria momentu honetan oso ezberdinak dira. Bai, aria egongo da. Ez dut kontzienteki bilatu ari bat eta beraz hortik manifestatuko dira 16 ipuin, baizik eta joan naiz sortzen alik eta era individualenean ipuin bakoitza, eta gero benetan ez dira ezberdinak, edo badaukate kezka amankomun batzuk, eta baina ez dut hortik sortu. Egia da, nik azken aldian uste dut joera kontrakoa dela, ez? Hau da, liburu oso tematikoak edo oso itxiak esango nuke, edo gai baten ingurukoak, edo oso bilduak, ez? Eta gogoratzen naiz, Irene Pujadasek dauka Puskak deitzen den ipuin liburu bat, eta hori irakurtzen gehien gustatu zitzaidana izan zela, hori, kauboi bat salunera sartzen da eta tiro egiten du, eskuin gora, ez? Eta, zan, ostra, eske hori egin daiteke, eta hori egin daiteke, baldin eta ez baldin baduzu aurrez erabakitzen zer den kontatu behar duzuna, ez? Eta pixkat hori izan da ariketa. Orduan, nik uste dut badagoela atzean magma bat, baina ez dago azalean, dago azpian. Baina ariketa oso konstiente bat, erabaki gabe, apurtxuen nore eramango zaituen, baina sekulako lanarekin ipuin batzunatzen ikusten da sekulako intentzioa dagoela. Bai, eske askotan automatismo horiek gelditzea izaten da lan handiagoa idaztea bera baino, ez? Batzutan pentsatzen dugu nahi nuke ez dakit zer, edo nahi nuke badakit zer, edo nahi nuke ipuinak izan behar du ala, edo hola. Eta nik nire lanketa pertsonala izan da zergatik, ez? Hau da, uste dut ipuin batek kontatu behar dula, zergatik kontatu behar du hori, ez? Izan da, niretzako puzzlea desegitea izan da pixka bat, hau da, zer den literarioa dela uste dudana aztertu, zergatik uste dudan hori, eta hori pixka dekonstruitu. Eta hori frustrantea izan beharrean, nire kasuan izan da askatzailea. Ze eman dit aukera, txiste bat ipuin bihurtzeko, ipuin bat saiakeraraino bultzatzeko. Ez da saiakera bat bihurtzen, baina kasi saiakera bat da,
erabiltzeko narratzaile arraroagoak, ez dutenak zertan bat egin aurreko ipuinekoarekin, ez ondorengoarekin, ez eman diot nire buroi permisoa ez izateko koherentea. Eta horrek, nire ustez, paradogikoki sortu duena bizitza gehiago, ez? Gauza koherentea generalean izaten dira arrazoitik eta pentsamentu itxi batetik sortutakoak, eta segurazki bizitza beti bila dabilako, zirrikituen bila, arrastoen bila, elikaduraren bila, beti ez da oso koherentea bizitza. Bizitza unitateak beti edozein xomorro hanka bat galtzen badu aurrera jarraitzen du, ez? Eta alere biziduna da. Guk imaginatzen dugu beti liburuetako xomorro ideala erabat definituta gauza bakoitza, oin bakoitza, artikulazio bakoitza, baina bizitzan 8 hankako xomorroak 6rekin ere aurrera egiten du. Eta pixkat hori interesatzen zitzaidan. Hau da, idealetik aparteko ipuingintza bat bilatzea edo. Bai, aurkeztu behar dudan edo gomendatu behar dudan liburua, hauxe da, 39 idazle nafar, 2017an argitaratu zen, Fertxo Izquierdo izan zen koordinatzailea eta Xavier Idoate azala eta marrazkiak egin zituena. Idazle hauek dira Nafarroa osokoak, hau da, Nafarro berekoak eta Nafarroa garaikoak, izenburuak dien bezala, 39, 10, oker ez banago, emakumezkoak dira eta gainerako guztiak gizonezkoak. Gaiak oso askotarikoak dira, narrazio motzak, 3, 4, 5 orrialdekoak, olerkari gutxi agertzen dira, baina batzuk ere bai. Uste dut, egokia dela liburu hau pixka bat jakiteko Nafarro osoan zein eta zenbat idazle dauden garai honetan. Eta hauxe da ba. Inigo kazetari hori, zelan banatu, Inigo idazletik, azkanin gure lana dalako. Eta zure lana da gure berdin-berdina da, jarraitu kulturalki zer dagoen, liburuak irakurri, liburuei buruz idatzi, horrek eragina dauka gero guregan bebai, eta suposatzen dut zeo zer sortzerako momentuen bebai. Bai, ni kazetaria naiz, hori hala da, eta hala naiz. Idazten dudanean literatura, liberatzen naiz datuen konprobagarritasunaz. Orduan, eman ditzaket datuak konprobatu behar ez direnak. Hori, marabila bada. Hau da, Josefik sombreiru gorria zeraman egun hortan. Ez du zertan egia izan, baina niri iruditzen bazait hori hola polita dela edo dena delakoa, kazetaritzan hori ezinezkoa da. Ezin dut aipatu sombrero bat gorria dela berdea baldin bada, askoz lotuagoa da. Ez dakit, baina hor dago ere, horko ipuin asko, pixkat, aktualidadearen kontrara idatzita badaude. Hau da, kioskoko gaiekin, baina kioskoan irakurtzen ditugun modu ez bestelako modu batzuetan. Adibidez badaude hilketa batzuk errealak direnak, badago historialari baten lana izan daitekena, 36ko gerran, Arrasateko gizon batek ihes egin zuen herritik. Hori datu bat da, bale. Hori landu daiteke historiografikoki eta datuak eta landu, egiaztatu, konprobatu, iturriak txekeatu, edo egin daiteke literaturatik, eta literaturatik egiterakoan aukera ematen dit datu horietatik egan egiteko, ez? Hau da, despegatzeko. Ni horregatik bueltatzen naiz literaturara, ze era berean despegatze horretatik batzuetan datuetara pegatuta kontatu ezin ditugun egia batzuk kontatu ditzakegulako beste plano horretatik. Egia igual konplexuagoak, konprobagarri ez direnak, zailagoak esplikatzen, eta horregatik bueltatzen naiz literaturara. Ipuin bat aipatu duzu, eta berton esaten zube bai, kontalariaren lana, irakurle ere jartzen duzu beste lekuan, eta iruditzen zait badala liburuaren ezaugarria, sinesgarritasun hori, kontalari bataren edo besteren gaitasun teknikoak, irakurlearen sinesberatasunak, guztiarekin bat egiten duzu, errealitatean oinarrituta daudelako, batzuk bai. Eta orokorrien irakurtzen hasten zara, eta kontakizuna behintzat erreala da, gero joango zara edo ez, sartuko zara edo ez, baina horra purtsuet kontalariaren lan hori, sinesgarritasun hori, errealitatea balakezka bat. Egiten dudana da, hemen, bai poesian, bai egiten dudan guztian, batzutan
inkluso lortzen dut kazetaritzan ere egitea, saiatzen naiz, Jacques Rancièrek esaten zuen inteligentzien berdintasuna suposatzen. Eta horrek esan nahi du, idazten dudala, pentsatuz irakurlea nirekin dagoela. Konplizeak garela, berak badakiela zer den ipuin bat, beraz kode hori jakeatzen dudanean, berak ulertuko duela, kode hori jakeatzen nagoela, edo orduan horrek ekartzen duena da, kontalariaren autopresentzia bat, edo baina baita ere hori fedea izanik, irakurleak jarraituko duela, ulertuko duela, eta albalitz eta sortea badut baloratuko duela, eta grazia edo irriparre bat piztuko diola, edo esango duela, badakit nola eraikitzen den ipuin bat, beraz, orain ari zara nola eraikitzen den jakinda, pixka bat horren atzealdera eramaten nauzu. Pixkat hori da nire jolasa. Zaila da, iruditzen zait, apurtxu bat etiketatzeko liburue, batzutan errazabok izaten diez, hori begure lana izaten da askotan, disko bat hartu hau da, edo liburu bat hartu hau da. Ez da nierreza, baina gustatu zait editorearen hitzak esate baterako, poesiatik etorri eta detaileen garrantzi hori, da batzutan ipuina detailea da, kontakizuna, badaukazu, ikerketa liburuek bebai, eta kazetari lan hori, eta kontatzen dizkidazu gauzak. Eta portxu bat, umien liburuak eta kontuan izan da, jolas hori asko dagoena bebai. Bada apurtxu bete, borobilketa ona eta ederra liburu dena. Esan zuenean asko gustatu zitzen, eta egia da, adibidez, poesiarekin gertatu zaidana, lehenengo liburuan baita ere nasmas zegoen, ni naizen guztia hor zegoen, jolasa zegoen kazetaria, zegoen poeta, zegoen dena delako hori nasmasean, lehenengo liburuan azkenean zaren guztia botatzen duzulako, eta poesian gertatu zait, gero Joemak eta Polasak liburua sortu nuen, eta hortik aurrera niretzako daude poemak alde batera, isurialdearen alde batera poemak, eta isurialdearen beste aldera Joemak. Poema oso jostariak Joema bihurtzen dira, eta poema ezein jostariak poema. Ipuinekin, bentaja da, orain hau dela lehenengo ipuin liburua, eta orduan nasmasean dagoela hori dena, daude ipuin tontoak esan dezagun, eta ipuin listoak, eta denak daude gela berean. Eta nasmaz hori, niri gauza informe hori niri gustatzen zait. Ez jakitea erabat zer ari zaren egiten, edo egiten ari zaren bitartean badakizula ez dakizuna agertzen denean, hori gustatzen zait. Eta gustatzen zait, ez etiketagarri egia izatea ere ongi iruditzen zait. Segurazki, komertzialki egin daiteken okerrena da. Liburu astoragarri bat niretzat izan zen Lo que han oído es cierto, Caroline Forcherena. Caroline Forche da poeta estatubatuarra, eta egunen batean bere etxera iristen da gizon ezezagun bat, proposamen berezi batekin. Eskatzen dio, El Salvadorreraino laguntzea, gizona da El Salvadorrekoa, hango errealitatea ezagutzeko. 80ko hamarkadakoa, El Salvador, Gerra Zibila, eta Caroline Forche ausardia handiz, joango da El Salvadorrera gizon honekin. Gizon ambiguo da, ez dakigu iraultzaile, kontrairaultzaile, ziako agente edo zer den, baina El Salvadorreko errealitatea oso ongi ezagutzen du, eta horri esker eta Caroline Forcheren testigantzari esker ezagutuko dugu guk ere garaiko El Salvadorreko errealitatea. Philip K. Dicken ordaina, Aritz Gorrotxategi itzulia, euskaratua. Ez nuen ezagutzen lehen, Philip K. Dick, idazle ezaguna da narren, eta deskubrimentu bat izan zen, eta arrezkero konturatu naiz Philip K. Dicken ipuinetan oso gustora bizi naizela, eta edozein momentutan gustora sartzen izela mundu horretan. Aipatuko nuke, mende urrena denez ere Kafkaren ipuinak eta bere obra ezagunena Metamorfosian gaztetan irakurri nuenean, bai sentitu nuen irekitzen zidala mundu bat, konprenitzen, edo momentu horretan irakurtzen nengoela, konprenitu nuen, ulertu nuen simbologiak duen indarra, gauzak kontatzeko,
eta nola istorio baten azpian egia bat dagoenean, izan daitekela istorio sinezgaitzena, metamorfosian gertatzen den bezala, sinezgarri egiten duela, eta kasu horretan bere sentipen horiek, ezberdin sentitzearen sentipen horiek hor daude azpian, eta horrek ireki zidan literatura ere ulertzeko modu bat. Argizari zatitxo ez, eta kateen loturaz fidatzen zen erabat. Eta estratakema horrek ematen zion postasun errugabearekin, Sirenen bila abiatu zen. Lankide, lagun, eta, idazle be bai, Gotzon, eta narrazio liburuak ere badituzu, zeuk bez, zemuzko irakurketa izan da? Inigo Astizen Ipuin liburuarena? Bai, oso polita. Irakurri duzu. Bai. Hori, ez dakit, niri inoiz gainera uste dut esan dizudala. Inigore lanetatik, ez dakit, gehien harritzen hauena, edo gehien gustatzen zaidana da, gauzak kontatzeko, edo gauzak ikusteko, edo gauzei heltzeko beti erabat baino gehiago dagoela, ez? Eta Inigok beti erabiltzen du originalena, edo harrigarriena, edo beti bere ipuinetan, baina baita ere reportajeetan, reportajeak titulu aukeratzeko orduan, poemetan, beti harritzen hau horrek, ez? Inigoren begiradan edo Inigoren buruan badagoela kontrakarrean dagoen zerbait, beti alderik harrigarriena aukeratzeko gaitasun hori daukana, ez? Eta ipuinetan niretzat oso rekonozible, oso ipuin horiek irakurtzen ezagutu dut Inigo hori eta Inigoren fazeta hori. Zer gustatu zaizu? Gotzon, azkanien badutelako helduleku ezberdina, esan dugu, 16 narrazio labur, baina, formari eta apurtxuet kontatzeko erari garrantzi hori emon da. Zerekin geratu zara? Dinot, begiradaia kliniko edakasulako kasetariarena, idazlearena. Inigo kondo idazten duela hori lehenagotik ere bagenekien, orduan, hori ere gustatu zait eta hori ere interesgarria ditu zait, ez? Ipuin bakoitzari ematen dion tornuia, ematen dion, ez dakit, jite berezi hori eta ipuinak plantatzeko orduan, ipuinak idazteko orduan, hori ere gustatu zait, baina berriro diot batez ere gehien erakartzen hauen hori da, Inigoren begira da, edo Inigoren hildotik ateratzeko daukan gaitasun horrek. Hori bera esaten diote etxean, baina negatiboki. Pedrada bat dudala, alegia. Ez ki horrelako agozak literaturarako oso onak izaten dira, baina gero beste agozak batzuetara ez dira. Gero, ipuin liburuekin gertatzen dana, ezin monogamo izan. Ja. Hemen asko dago, non aukeratu, eta bakoitzaren dinot, ze irakurketa ezberdina egin genuken irurok, liburu berdinetik, horrek daukan, azkanin hori da magia bai, ez da, liburuena, literaturarena. Hori oso polita, orain arte poema liburuak eta ikerketa lanak eta bestelako gauza, baina ipuin liburu bat denez eta ipuin diferenteen bilduma bat eta oso polita da, poemekin gutxi gora era beti jartzen duzu, oso beliko jarriko da, baina rifle da jartzen duzu beti postura berean eta hortik disparatzen diozu denari, ez? Eta ipuin liburu honekin kontrakoa, ez, hartu dut baloia eta bota dut, eta baloia 1000 mugimendu egin ditu, eta horren ondori da liburua. Eta gero jendeak esate dizu, gustatu zait, hau eta hau, eta ja nik horrekin, pues tu zara ez dakit nolako irakurlea. Gustatu zait, hau eta hau, eta pues orduan, hori, irakurlea irakurria da, ez? Hori gustatu zait. Nafarroko errege artxibo nagusia 1826an sortu zen. Urte horretan, Nafarroko diputazioak Nafarroko erresumaren erakundeen dokumentazioa artxibo batean biltzea erabaki zuen. 20. mendearen hasieran, artxiboa txiki eta zahar gelditu zen, eta beharrezkoa zen artxibo moderno bat eraikitzea. Orduan, Nafar gobernuak
enkargatu zion Rafael Moneo arkitektuari egokitzea Nafarroko erregeen jauregi zaharra horretarako. Lehen esan dudan bezala, jatorrizko dokumentuak Nafarroko erresumakoak izan ziren. Hori da gure dudarik gabe, gure Altzor preziatuena. Baina gero, denbora pasahala, 600 funts baino gehiago gehitu zaizkie funts hauei. Artxibo historiko bat da eta publikoa. Sarbidea libre eta doakoa da. Gure eginkizun nagusian bi dira. Alde batetik, jakina dokumentazioa kontserbatzea, eta beste aldetik dokumentu hauen kontsulta ere bermatzea. Hori dela eta eraikina bi eremuetan banatuta dago. Alde batetik eremu publikoa, aintzinako jauregiari dagokiona, eta hor daude liburutegia, hemen gauden liburutegi honetan, ikertzaileen gela eta erakusketa gela. Eta gero, sarbide mugatuan egiten da lan teknikoa, kontsulta bermatzeko, batez ere bi lan tekniko oso garrantzitsuak dira. Alde batetik, jakina, dokumentazioa kontserbatu eta zaindu egin behar da. Eta, kaltetuz gero, kaltetzen baldin bada, berritu egin behar da. Eta oso, importantea da ere, dokumentazioa antolatu eta deskribatu. Artxibo beti hasten ari da. Orduan, bi modu nagusia dira gehitzeko, funtsak gehitzeko. Alde batetik, dokumentu publikoak transferentziaren bidez sartzen dira, eta dokumentu pribatuak normalean doaintzen bidez. Hor daude funts pertsonalak, funts familiarrak, enpresakoak, erakundetakoak, eta bar. Adibide gisa, hemen ditugu Marino Goñeren funtsen zenbait material. Hemen daude prestatzen ari garelako erakusketa bat, rock and rollari izenekoa, eta erakusketa honetan azken 20. Mendetako roka Nafarroan eta Euskal Herrian. Marino Goñik bere dokumentuak eta bilduma doaintzan eman zuen 2022an, eta hor aurkitzen alditugu diska, grabaketa originalak, fanzinak, kartelak. Esan duguna, literatura erabili gainera, gaur egun gertatzen zaizkigun kontuei buruz gogoeta egiteko? Hori, gotzon gonbidatu duzuk esan duzu bezala lankide eta alere laguna delako. Hortaz aparte, askotan badu ipuin liburu bat, oso polita ere bai, gaur galtzea tokatzen da. Hoize. Eta hor berak ere asko jokatzen du errealitatearen eta fikzioaren arteko muga horrekin, adibidez gertakari historiko batzuk hartzen ditu, eta erandion justo hil ziren bi pertsona poliziaren karga batean, ze gauza gertatzen diren, oso gauza arraroa, badirudi kontakizunetatik kanpo dauden gauza horiek gertatu egiten dira, eta Gotzonek bi pertsona hoiez gainera, hirugarren pertsona bat ere sortu zuen, eta sortu zion istorio bat, eta kontatzen du errealitate konplexu, itxusi, zail bat, baina fikzioa erabiltzen du errealitate horren konplexutasuna ageriago egiteko edo, ez? Eta kontatzen duena fikzioa da, baina egia da. Eta nik horra dibidez, Gotzonen liburuan hori ikasi nun pilo bat, eta hori kazetari idazle horretan... Beste buelta bat eman diozu, esate baterako ipuin baten bebai. Zer kontatuko? Bai, hor dago realidade
Gotzonen liburuan dauden jolas horiek ere niri, eske gustatu, nola ez zaizki gustatu behar, teklatuan aritzen gara eskuak lotuta, nola ez zaigu gustatu behar eskuak askatzea, ez? Badago ipuin bat, zehazki Diego Armando Maradona deitzen dena, ipuinik delirantena dena daukana justo errealitatearekiko igual hurbilen dagoenetako bat dena, ze hor dago benetako kasu bat atzean, ez da kasu horri buruz idazten, baina hor atzean dago Gotzonek duela urte batzuk, 3 urte edo 4 urte, pandemia horretik izan zen. Bai, uste dute gertaera 81ean izan zen. Tiroketa bat Alde Zarrien. Hori da. Eta horren urte horrenean, orduan 21ean. 21ean izango zen, eta kontua da, hori da, tiroketa bat egon zen. Polizia eta kide batzun artean, eta bat ematizko da, tiroketa horretan. Hori da. Bai, baten bat, ez, bat, han zegoen bat, ez da, eta hori kontua da, Gotzoneko kronika idatzi zuen, gertakari horri buruz nola egin zuten manifestazio bat, ura oroitzeko, eta manifestazioak bukatu zuen, ertzaintzak hobekien bukatzen dituen moduan, hau da kolpeka, eta jendea korrika, eta izua, eta hori dena. Kontua da, hil zutela. Argitu harik, kontua. Karo, hil zutela, eta esaten dutela ez dago argi nork hil zuen, ez? Badago deklaratuta COVID elkarteak badauka etaren biktimatzat, baina hango lagunek eta esaten dutena da ez zuela eta kil, baizik eta poliziak hil zuela, ez? Hor dago olako limbo baten bere kasua, eta bere kasua eta zenbat kasu, ez? Eta ni hori ezin egon handia sortu zidan historio horrek, bai nola bukatu zen manifestazioa gogoratzeko bai dena, baina ez nuen asmatzen nola kontatu, eta azkenean izan zen modurik deliranteena oso realidade zaila eta... Limboan egongo da. Karo, bera dago limbo historiko baten, persona hori, ez? Dago eta hil zuela esaten dute, baina denek dakite ezetz, eta zer diferentzia dago, ez? Batek hil edo besteak hil, zein da horren ondorioa eragina bizigarren gizarte honetan, ez? Kriston diferentzia dago. Hori kronika hori idatzi zuen Gotzonek, eta kronika horren 3. hegaldian edo dago idatzita ipuin hori. Ez da dokumentatuko novela tipikorik, gustatzen zaizkit, baina naiz oso zalea. Beraz, pentsatu dut zerbait desberdina gomendatzea. Asko gustatzen zaizkit hausnartzeko diren liburuak, poemak dituztenak, pixka bat gauza dinamikoagoak dituztenak, honako zerbait, edo artistikoak. Hau nire lagun batek idatzi du, oso lagun batek idatzi du, eta honekin batera bultzatu nahi pixka bat gazteek ditugun ametsak edo gazten sorkuntzak eta baduela kalitatea handia, eta 21 urterekin horrelako liburu bat idatzi daitekela. Bilduma bat, 4 urtetan idatzitako gauzen bilduma bat, eta baditu poemak, ditu antzerki obrak, ditu hausnarketak, euskeraz, erderaz, denetarik. Lo que hablamos del amor. Baduela gauza oso polit bat, dela asko inspiratzen duela. Eta nik irakurrita gero, idatzi dut dexente, bidasan, gai ezberdinak lantzen ditu, eta orduan, zakit, bukatzen duzu idazten, da hitz egin dut beste batzuekin irakurri dutena, eta ez du, lagundu epia reflexionatzeko da hausnartzeko gauza askoren inguruan. Lantzen du maitasuna, baina beste puntu batetik, ohikoa ez den puntu batetik uste dut, ez da erlazioen maitasuna. Bai, hori ere bai, baina lantzen du ere bai lagunekiko maitasuna, familiarekiko daukaguna, eta pixka bat zure ingurua nola zaintzen duzun eta nola zaintzen zaituzten. Irakurri eta esango dira. Oso zaila dau galdetzie, badako ipuin favoritarik? Nik Gotzonena, bai, erandion kokatutako hori. Eta badu beste bat oso politare, bai. Realitatea eta fikzioaren artekoa, zuloak dauka tituluan, eta kontatzen du mehatzean nola hiltzen den 12 urteko ume bat,
eta hori nola gertatzen den, ez? Mehatzean 12 urteko ume bat hiltzen da, eta benetan da, tramite bat gehiago, zerolako asko hiltzen ziren, eta hori dena, fikzio hori Gotzonek sortzen du, benetan badagoelako zertifikatu bat, erreala, mehatzaritzaren museoan ikus daitekena, non izena abizenekin agertzen den 12 urteko ume bat, karretila batek harrapatu zuen eta hil zuen. Eta Gotzonek horrekin bihurtzen du ipuin bat. Karzuk ikusten zu zertifikatua, eta zertifikatuak daukan ibilbidea, datuarena, empirikoa edo. Eta Gotzonek horri, baten dio, literaturatik hartzen du datu hori, eta ematen dio, kriston, egaldia, bi horiek niri adibidez Gotzonenak ikaragarri gustatzen. Alderantziz, monogamoak liburutik? Eskeni zenburuekin oso txarra naiz, baina badakit, eta ez dakit horrek nola erretratatzen nauen edo zenolako irakurle izango nizen sailkapen horretan, baina goratzen ez joan nintzela ipuinak irakurtzen eta gustatzen zizkidan, eta gero beste batzuk eta horiek ere gustatzen zizkidan, eta gehiago, eta amaierara iritsi, eta azkenengo 3-4 ipuinak asko gustatu zizkidan. Orizar alegiazko herrian, 36ko gerraren testuinguruan kokatu ditu egileak liburua osatzen duten 7 narrazioak. Testigantzak dituzte iturri eta ahozkotasuna azpimarragarri. Gure ondare emozionalaren parte diren Laboaren zenbait kantaren letrak birmoldatu ditu egileak ikuspuntu berrietara egokitzeko. Eta hala, ikuskari hibrido bat sortu du taula gainean jolasteko. Leoncio Badia izeneko obiratzaile errepublikanoak utzitako aztarnei esker lortu du Pepikak, aita zuen Jose Zelda Valentziarraren gorpuzkiak eskuratzea, 7 hamarkadaren ondoren. Bego Montoriorena da itzulpena. Justo aste honetan lehitu dut Arkaitzkanok itzulitako Alexanian deitzen den poeta baten poema bat, eta horra aipatzen du ideia bat, nire ustez oso interesgarria eta oso emankorra dena, eta da hizkuntza dela gerra bat, baina era berean erabat sosengatzen gaituela. Nik uste dut literatura ere horixe dela, guda bat eta era berean sosegatzen gaituen zerbait.